Azkena izena ongi zetorkion lehen, baina gauzak aldatu egin dira eta orain lehenengoetarikoa izango da Gasteizko azkena rock jaialdia. Maiatzaren 14, 15 eta 16an ospatuko da aurten jaialdia. Hori bai, urtero bezala, Mendizabalako eremu hauetan izango da. Bi eszenatoki rock banda handiak entzuteko, The Black Crowes estatubatuarra adibidez, 2005an etorri ezinik geratu ondoren, aurten Gasteizen izango da kartelburu. Rock garaikidearen leyenda hauek 2009an kaleratuko duten disko aurkeztuko dute. Beraiekin batera oraindik ez dago zehaztuta nortzuk, baina hainbat artista arituko dira udaberrian 3 egunetan. Jaialdia maiatzean egiteko arrazoia bandak irailean baino errazago kontratatu daitezkeela da, eta aurrerantzean ere egun horietan egin nahi lukete. Helburua publikoa erakartzea, iaz ia 30.000 pertsona izan ziren, baina naia 2006ko errekorrera hurbiltzea da, 40.000. Sarrerak otsailaren 3tik 27 bitartean izango dira salgai, bai 3 eguneko bonoak eta bai banakakoak.